Gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Kaixo guztioi, arratsaldeon, ongi etorri Gamerauntziaren 5. denboraldiko 10. saiora, jada. Guztira 107. atalera iritsi gea. Eta gogoratu astero bezala Gamerauntziaren Twitch kanalean grabatzen dugula irratsaioa astelehenetan arratsaldeko 5:00 aurrera. Eta ero horren ostean irratsaioa entzutea nahi bazute, zuzenean irratitik entzuteko, naiz irratian astearte gauetan gauko 12:00 aurrera entzun gaitzazkezue. Eta ero baita ere, baukazute zuzenean ikusteko aukera hori, edo nahi bazute diferiduan entzun edo ikusi, betiko plataformetan aurkituko dituzute. Bai podcast plataformetan, adibidez iVoox, Spotify eta bar, eta baita ere bideoa ikusi ahal izango ez zute, betiko plataformetan, Peertube, YouTube eta bar. Horrez gain, beti bezala esaten dugun bezala, Gamerauntzia komunitatea ez da irratsaio honetara mugatzen, baizik eta bastantez komunitatea handiagoa da, eta parte hartzen nahi izan ezkero, benetan gomendatzen dugu Gamerauntzaren Telegram taldean sartzea, bertan azkenengoz behiratu nula 200 eta bastante jende gaude. Bai, 300 gauzo bertan, bai, laster helduko gara, ja sorta porba dela 300era. Eta han dauzkatzute, albisteak momentuan argitaratzen dira, bertan egiten ditugun eztabaidak eta benetan gomendatzen dugu sartzea. Ni Aritxo Derrosola naiz, entzun dezute Lander ere gaur hemen dagola, eta gaur Damian falta zaigu. Justu, azken alden gabiz, Landerro Damian. Bai, apurrete txandakatzen gabiz, baina, nik espero dut, datorren astetik aurrera ia normaltasun batera, bueltatzen garen, eta 300 batera, topera hartzen dutxagun irratsaioari. Bai, gabonetako epoka hori potentia izaten da, eta beharko dugu 300 egotea. Urte mairi betia potentie, laster ikusiko duzu gu bagabizela gure, ekitaldizek eta ekintzak jarduerak antolatzen, orduen, nigaitzik albistegire pasetan gara aritz, eta hola, lehenengo estreinalditzu honek ezagutzen hasten gara. Hori da. Albisteak! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Azaroan sartu barri gara, zorran dakizun moduen, eta egize da orokorrien, ez da naizeten hilabeterik erakargarri zena edo, askontzat, horrete hil geratzen dela aipatzen da batzuek, baina ez da, bideojokalari zen kasue izeten, egubertzetako kanpaine jasi da berez, iraien urri zen hainbat estreinaldi ikusi duguz, baina azaroan injar betien jartzen da, eta hor bideojoku piloa ikusten duguz, urteko estreinaldirik handizenetarikoa kasu askotan. Eta holan gabiz, estreinaldiz betetako egunet dire, eta urteko argitalpenik handizenetako batzuk bildu duguz gure ohiko estreinaldizen egutegi honetan, ez? Aurtengoan ganera denbora luzez espero izen duguzen tituluak dauz, aritzek ondo dakizen moduen. Bai. Baina badauz indi txikiz hau eta interesgarri hauek, bai, orduen, ondo iruditzen badatzuen eurrera goaz honekin, ze badauz hainbat titulu esan duguzen moduen. Eta lehenengoa, bizer bertan, azaroaren 5 jasoko dugu. Oin gitzia aipatu izen dugu, ez dakit aurreko saioan edo oin 2 izen bazan, baina Metal Slug Tactics estreneko da, azaroak 5 honetan, hainbat atzerapen eta, misterion hostien. Metal Slug da, ondo aspaldiko 80ko hamarkadako umiek ondo ezagutzen dugun saga bat, baina Tactics hau desberdin izango da, ez da run and gun estiloko arkade joku izango, horren ordez, izenburuk aipatzen duen moduen taktikatara edo estrategiara igaroko da kasunetan. Leikir Studioak garatu daben, beste mota bateko jokue eratzeko. Dalako Final Fantasy Tactics edo Fire Emblem eta alako jokuen oinarrizek hartzen duzen bideojokue. Bertan ikusko dugu Metal Slug klasikoatako protagonistak, Marco Tarma da konpainia ibilko dire bertan. Baina izango da txandakako estrategia joku eta orduen
alako laukizare baten mobitzen ibiliko gara, eraso desberdinek eitzen, eraso berezizek eta alakoak, misio desberdinek gainditzeko alako roguelike kutsuegaz ganera. Nahiko txurona deko, demoa jolastu neban, eta jaten askori ikuste izan, baina jentie posiki bi izan, orduan besterik parik ez da nire joku moti izango, baina bentsat esan behar da atal estetikoa oso politxe dekola, ez? Joku klasikoan pixel art estetika hori mantentzen dau, eta oso lortute dau. Orduen, aukera bat emo berko dako, ganera plataforma nagusi guztizan estenetan da, PC-erako zein kontsola danatarako. Osak esan dugu moduen, bizertik aurrera, Metal Slugera itzultzeko aukera hori duko dugu. Nik uste da zierto bat dala, aurreko erratxean uste komentatu genula albiste motz bezala, baina orain da karkegu berriro. Estilo artistikoa Metal Slugena oso berezia dela, eta jolas bat izan nik oso kutxuna, jokalari pixat adin badaukagun hon artean bentsat. Formatu spin-off hau egitea, ez? Azken finean, beste formatu bat ematen diozu, Metal Slugekin más o menos ondo enkajatu dezakena. Eta gainera estatika hori mantentzen duzu oso erakargarri egiten duna. Eta hori dela garrantzitsuna egoal, ez, Metal Slug batentzat. Hori da. Eta esan duzu plataforma guztietan, nahi arraro egiten zait, plataforma mugikorretan, mugikorretan esan nahet, bai iOS-en edo Androiden ez ateratzea, ze jolas bat irutzen zait, pantalla taktikin ibiltzeko ere ondo egon daitekela, eta merkatu oso handi bada mugikorretakoa, beraz. Ez tozten bezarritxuko etorkizun nien ikusti, batez be Netflix eta lako arpidetzan barruen. Izango neke garatzaile Leikir Studio da, baina argitaletxie dotemu da, eta okerrezpan abilen bere joku batzuk ja ikusi zen duguz mugikorretarako. Horren igual, lehenengo plataforma nagusizetarako preste dabe, eta gara denpori egaz, arpidetzatan eta lakoatan ikusko dugu, nik espero du baietz bentzet. Ze justu aipatu dute zen jokuek, bai Final Fantasy Tactics, bai Fire Emblem, beti gani jolastu izentaz mugikorrien emulatzaile bidez da holan, oso proposa dira ez, eskenien txandakako mekanika horrekaz. Orduan bai, zalantzari parik, Metal Slug hau oso egokize da mugikorretara eruteko. Hori. Beste joku batera igarota, azaroaren 7 Nintendo hilabeteko estreinaldize ikusko dugu, Mario & Luigi sagako, azpizagako atal berrize, Brothership. Eta, ezagutzen badozue, saga hau izan da berez, alako JRPG mekanikak hartzen da bezan, joku bilduma oso maitatu bet orokorrien, Game Boy Advanceen ikusi gendu zen hainbat joku, gero Nintendo DS-erako, 3DS-erako. Geizen Nintendon kontsola eraman garrizetan ibiledan saga bat da. Eta hau da lehenengo aldize, ikusko dugune maigainiko kontsola baten. Izan lehike zutxe bera mangarrezea dela, baina, salto hori ja emon dabe. Eta kasu honetan, irudimentzioz dara be guztiz igarotzen dire, atal grafiko nahiko politxo bategaz, alako cel shading koloretsu moduko bategaz. Eta kasu honetan be, JRPG bada, txandakako borrokak egongo dire, Mario gaz eta Luigi gaz, bakoitzak bere mugimenduko deuz, pisek kontrole bierko duguz, defendatzerakoan, erasotxerakoan eta holan, nahiko mekanika berezitzu dekoz, bakoitzak kontrol bat, botoi bat eukine, kontroletako da holan. Orduen, ia zelan urtetan dan, geur argitaratu dire kritikak eta analizisek, eta nahiko, aniztasun nahiko txukusiot. Batzuk oso ondo jartzen dabe, beste batzuk ez horren beste, adibidez, IGNek bost bat jarritxola ikusiot. Orduen, ikusi berko da, haber zelan da bien kontu, Baina, beti eskartzen dira alako jokuek, batez be txikizen entzat, eta, espero dute ondo urtetia. Bai, nik esango nuke, jolasa ez dakite, inoizen ez horrelako baten ibili, Mario, nola da, Brothership, Mario & Luigi da, berez, espizago. Mario & Luigi Brothership, inoizen ez ibili, beraz ez dakit, eta haure ez de probatu, noski. Baina, prentza gaur egun, eta nota general horietan ni jada konfiantzazko aldatzetze askotan ikusi izan ditut jolas honak nota oso txarrekin, eta igual jolasain honak ez dianak nota oso honakin. Eta, nik uste dan hau daukagula gogoan, adibidez zer gertatu zen Cyberpunkekin, nota honak jarri zizkioten, eta jolasa zenbait toketan ibili ere ezin zinean egin. Hortaz, egunero gehiago baloratzen dut edo medio txikiek edo adibidez zenbait erabiltzaileek aksesua izan dutenak, erabiltzaile partikularrek eta ez dianak medioak,
gehiago zeiten, ze bueno, prentza handia ez dago bere unerik onenean esan daitekena. Baina, bueno, ikusi beharko dugu. Nik uste jolas ez dela, hau, Nintendoren jolas principal edo potentenetako bat, beraz, ez badu 9 bat ateratzen ere, jode, ulergarria da. Osea, ezin dugu pretenditu Nintendo betire 9 edo 10 ateratzen ibiltzea. Bai, eta ni garenaz, justo naz azpizaga honen oso zali ebez, Nintendo DS-eko bat asko guztiaten, adibidez, Bowser's Inside Story. Baina hortik kanpo beste pare bat jolastu izan dutaz, da ondo goten dire, baina ez tozti arrape bez, ez dire Marion joku honan maila berberera heltzen, ez? Edo Paper Mario adibidez oso antzeko sagi dala, horbe gora berazko gondire, baina lehenengo bizek adibidez honen oso gainetik dauzela iruditzen jate, ez? Orduan, alde batetik espero neoan ez izeti alako maizulan bat, baina bestetik tamalgarri da, ez? Nintendo, alako zera bat eukitzea, alako bajoi bete eukitzea. Dana dabe, ikusko dugu, ez? Zuk dinosun, lehenengo urten dizen kritika honek prentza handizena dire gehizen bat, eta metik aurrera jasiko gara, apur bete egonkortzen hasiko dela esango dugu, edo bentset benetako egiazko balorazioa jotzen. Segun, hau askotan, edo zein mediz eta pasetan dago zaba da, hasikeran dagoen hype hori edo presa horrek balorazio bat emoteko eta bar, ez dire gero zuzenenak izeten, eta denpora batera ja bete pare batzutara ikusten dugu, finkatzen doazela eta gonkortzen doazela. Mario zaleak zetenak, bauko zute jolas bat, probatzeko. Eta horrengo agaz, generoz, plataformas eta netaz guztiz aldatzen gara. Ze Mariotik pasetan gara Metro sagara. Ondo dakizu moduen trilogi nagusi oso on bat eukitzen dugu Metrok, 4A Games taldiek garatute. Baina kasu honetan joku barri bet ikusko dugu beste estudizio baten eskutik eta beste berezitasun bategaz. Vertigo Games taldiek Metro Awakening deitzen den bideojokuek alderatuko dugu azaroaren 7 Eta kasu honetan da, errealitate virtualeko bideojoku barri ze. Egiz izan oso txurona deko, Metron oiko mekanikak eta ideiak errespetatzen jarraitzen deuzela ikusten da. Okerespan abien apurbet harina kokatzen da historizoan, usto 2028 urtia dela, Artion besta protagonisti beste badau, orduen ikusko dugu historia aldetik, ja liburuek eta guztiz alboratzen da bezelez, lehen bepazta zala, aurreko jokuekaz. Baina, guztiz alboratzen da bezelez, zer ikusten dugu honetan. Baina trailerrak behintzet oso itxurona dekie, grafikoki superpotentia, EUR-ko joku bet izeteko. Ganera moten dugu, horre ondo jokatzen da bezala errealitate virtualan berezitasunekaz eta bar. Eta kirotxaldetik benetan, pasada da, bidizio ikusin bezedez, moten dugu UR-ko jokurik betxe grafikoki potentinan aurrien gauzela. Azken neako Half-Life Alyxei kompetentzia eman ingo dion jolas bat eterako da? Espero baietz, badaia garaize, eta nik uste dut justo honek bide berbera jarratzen da, zentzu askotan, osak ia lortzen da. Ganera, Esan dandara. Plataformak aipatu barik itxitaz, baina, PC-erako eta PlayStation 5-erako ikusko dugu, eta zorionez, PC-en kasuen bentset, ez dire mugatzen MetaQuestera eta listo, edo alakoren bat, ez? Steam VR erabiltzen daben gailuek aipatzen dabez, ez dakitze puntutara inoltzen dizen, baina, emoten dugu ez dela izango kasko batzun joku esklusiboa eta listo. Horren hori bezkertzeko da gaur egun, batez be MetaQuesten, ez dugu esango monopolio, baina sendotze horregaz edo. Bai, hori pozgarria da, bai. Pertsona batzuk beste hardware badauketelako albo batera ustea. Nibi gauza ipatu nahi nituzke lander, eta bat da, uste lehenoko Metro baterako bat zehola zerbait VR-en, sonatzen dit, agian mod bat edo izan ziteken. Beti pentsatu izan nun, Metro dauzkan alako zenbait momentutan ambientazioa metroan eta monstruak eta askotan esaten deula Resident Evil eta hauek, baina Metrore ez dala jolaz suabea izango erabatean zateko. Beste monstruak eta ilunpean ibilita eta sustoak hartzen ditu jendean zat, ez da jolaz goxo izango. Igual egize da, gore aldetik eta hasta la horren nabarmena esango dugu, baina bai, azkenien monstruan kontra zabiz, Metroko, soko ilunetan, eta bai. Durkutsu hori badeko, eta VR-en areagotuko da.
Hori da. Eta bigarren azara izuna da, ja kuriositate bezala, Twitchetik edo gero bideoa ikusten aizeaten ontzat. Justu bideoaren hasieran, trailer honen hasieran, azten da, Half-Life Alyx azten den bezala, logela batetan, eta dauzka ikusten da gitarra daola, eta gitarra jo dezakezula, eta ero piano bat ere bai. Hortaz, imaginatzen jendeak kriston showa montako ditugula gitarra jotzen da zeakit. Seguru baiet. Piano ben seguru. Ze jolazen bat ema zegoen pianoa jo altzen nula, VR-en, eta jendeak, kriston aiten zituen abestia da. Gitarrak ez dakitain errezan nola izango da. Pero bueno. Hor justu gandea epatu behar da, hori da nahitzeko atzamarran zehaztasun, ez lan hartzen dutu zen keinuek eta eskuegaz. Zehaztasun handize behar da bela. Eta horreko ikusten duan, Batman barrize VR-ekoa, Arkham Shadow deitzen da, untxe kaleratu da MetaQuesterako bai. Eta barrein erakusten zelan mugitzen ziren atzamarrak eta holan Batmanenak, eta oso ondoin jegote esan, zelan fizikak eta kontaktue edo segaz, inguruneko edo zein objektu gaz edo, oso ondo lortut egote esan, así que espositxo tamen bide beretik jarratxeko dela. Bai, esan beharra dago, bietza mugimendua taiteko VR-eko mando batzuk bakarri daukatela, guztik ez daukatela, hortaz daukatena, hori disfrutatu balko dute. Baina bai, itxura hona dauka jolasak eta ematen du, pixat Half-Life Alyx estilora ez dela jolas bat normala egin edo VR soportea daukana, baizik eta zuzenean VR-erako den jolas bat, eta hori asko nabaritzen da. Eta aberretatzen zaion Half-Life Alyxei kompetentzia bat, ze, VR-a daukagun ontzat, albizte hona izango baita. Bai, amentazioak aipatzen dugu txatien, berak desenteko beldurre pase bala, lehenengo jokuko txakurrekaz, eta bai, arrazoien mote. Txakurrek edo horrek monstro eraldoiek, bai, arrazoien motetzat. Azaroko urrengo estreinaldian dize, urrengo merkaturatxan dize, ez da bideojoku bet, kontsola berri bat jasoko dugu egunotan. Irratsaioa jarraitu bada zuen, ekizu eseri buruz gabizen, ze PlayStation Post Proa estreneko da, azaroaren 7 baitxe. Eta, ekizu zer dakarren, da PlayStation Post originalan, hobetutako bertxino bat ez, Pro bertxino da modelo hau. Renderizazioa abiaduri hobetuko dabe, izpizen trazaduri aurreratu izango da, hainbat berezitasun egongo dira. Eta PlayStation Spectral Super Resolution, eskalatze sistemi jasoko dugu ez. Horretaz aparte, gaur bertan kaleratu dabe PlayStation blogien artikulu txubet, aipatuz, 70 joku bat hobetuko da bezala ez, PlayStation Boss Pro antzat. Bai PlayStationen bere jokuek, edo Alan Wake, Baldur's Gate 3 talakoak, azkenien framerate edo segundoko irudizentazio hobetuko da bela, eta bestelako hobekuntza grafiko desberdinek egongo ditzela, ez? Hori zala igual jentiek izin eskatzen bana, benetako aldaketa bat egoti ez bakarrik. Apurtxu eta hobeto ikusko ditzela eta bar. Orduen, ia zelan urtetan dako merkaturatze hau, ze gogoratzeko, 8 eurotan estreneko da. Disko irakurgailurik parik, gero bera euskarriz edo soportie aparte erosi beharko da, eta bar, hemen polemika ugari egon zan, osea que, interesabaiko zuen gamer hauntzean bertan deko zube kontsoleri buruzko informazio dana. Ez dakit atzo zan, edo eren egun ikusi nun interten norbaitek, uste Mexikon zala, norbaitei kontsola ja iritsi zitzaiola etxera. Zelan ez? Beraz, ja jende bat adian eko disfrutatzen. Igual ez dauka oraindik edukirik zeana, bermasterizatutako irudi honi. Baina, jende bat ja gozatzen egon daiteke. Bai, suposatxe horrek egunerak eta bidez joango dizela, PlayStation Post Prorako berrikuntzak, ez dela berezi zengo eta listo. Orduan bai, segurunik ibilkoa jolasten, baina benetan disfrute barik, ez? Hori da. Inaldabena. Hoi bai, kontsolatik klasiko batera paseko gara, ze azaroren 14 Dragon Quest 3 estreniko da, baina ez betikoa, HD bide remake jasoko dugu. Orduen da, 1992 urtien estrenezan abentura maitatuen berregite bat, gaur egun Square Enixek horren modan jarri daben atal estetiko barrezegaz, ez? Dire, spriteek eta bar kalitate handi zen dau sortute, baina bidimentzinotan, eta gero ja ingurunitako asko irudimentzinotan, edo, spriten bat edo beste egongo da hortik, baina nahiko itxura politxe eta berezize dala esan biharra dago, ez?
inoz jolastu baduzue Octopath Traveler eta alakoatan, estetika berbera da berez. Orduan, berez Dragon Quest 3 da sagako maitatuena segurunik, 7. batera, klasikoen artin klasikoena, eta nik uste Japonian bentzet, baina mundu osoan bai, desiratzen egongo dizela jolasteko. Ez da egongo aldaketa handirik jokarretasun aldetik, baina Dragon Questen salik ondo dakize hori, ze gaur egungo joku barrizek betiko antzera mantetzen da bez. Eta orduan betikoa, txandakako borrokak, esplorazioa, ziegak, fantasiasko alako histori eso nahiko tipikoa, ez? Baina berez armatxuagaz bai eta bar. Orduan probe birko da, ganera berritxasune datoz, alako protagonistantzako lan berri bet, edo pertsonaia mota barri bet zartun dabe, gero erronka desberdinek begeitzen dibili dire. Okerespan hauen joku originalien, egotezan apurtxu bet Pokemon estiloko mekanika bat nun ibiltze zinen Dragon Questeko monstruakaz borrokan, baina oin hori hobetu egin dabela moten dugu, alako kolizio baten ibilko gara horrekaz borrokan, eta Dragon Quest Monsters azpizagie, tal cual, sartu dabela emoten dugu. Horren, badekoz berezitzasun interesgarrizek, eta ahi esan urte da, ze jentie desietan dau, eta kaleratuko da beganera PC-erako, PlayStation Posterako, Xbox Series-erako, eta zelan ez, Switch-erako. Klasikoa ez, Dragon Quest. Eta, aipatuzu Pokemonena, baina bere garaian esan genuen Pokemonek zalaketa sortu zionen palo horrei, atera eta zegoela irudi bat Dragon Questeko monstro batzuk eta Pokemonekoak, eta Pokemonekoak inspiratu ziala Dragon Questeko monstro horietan esatea, inspiratu komila hartan ze bastante iguala dira, beraz. Ja. Ezkenin torilla manzinu dire, ganera suposatziot, engo dotziela omenaldiren bat edo beste, aurten esan dudalez. Orduen, torilla bari bai alabaiko pizi berrako, ez da besterik. Itxa, zaroaka malau Dragon Quest 3 HD bide remake, eta egun berien beste VR joku bet jasko dugu. Aspaldi entzun gendun hori buruz berroetan, baina egize da, nik ez dela askori jarraitzu, eta aurrekoan ikusi neban Skydance Studioan, Skydance Gamesen, Behemoth jokuen trailer barriz, eta, ostras, oso itxurona deko. Zer topeko dugu bertan? Da, Skyrim, holan laburtute ez, igual ez tezingolako mundu ireki erraldoi bet, baina fantasia eta estetik aldetik Skyrim gogora azten dut topera. Eta, bertan biliko gara, espati hartunde, eto kolpeka, fantasiasko mundu baten, borrokatan murgildute. Oso itxurona honadeko honek bai, grafikoki nahiko potentia esango honek, ez da hola super ikusgarri ze, baina nahiko mundu zabala dalez eta etxai erraldoi batzuk ikusten dugu da holakoak, seguruenik ikusgarri izango da VR-ien jolasteko. Eta gero ganera ikusi dugu beste mekanika batzuk, alako gantxo moduko bat erabiltzen dugu, arkuegaz, gezizek botatzerakoan da holan, nahiko interesgarritxuek VR-erako, osake ia zelen urtetan dan. Gauza berezitxue bai, hor ikusten da, alako espatiegaz daga moduko bat gelitzen dabela, eta gero airin hartzen dabela, eta ez da VR-erako ezer barrize, baina holakoak egin dugu ez da, VR gaiuekaz, eta etxura oso politzideko lasan behar da. Kasu honetan, momentuz, ez da estimera alduko, baina uste eta argitaratzeko asmoa dauela, edo behintzet badau, euren horrialdi edeki estimen bertan, baina ez da bai patzen, ezirik, argitaratzea datarik. Orduen PC-en kasuen MetaQuesterako helduko da momentuz, eta bestela PlayStation bostien, PS VR bizekaz jolastuko dugu. Parra egin dut landar ze, justu aipatzen ani joan, jokoak violentzia pixat esplizito daukala, espatakin zauria nola dituzun, eta justu, momentu hortan, ikusi da nola puñetazo eman dion pertsona bat, eta burua hartzen da disparatuta arrankatu da. Eta orain ikusi dugu, espatakin nola pertsona bat erditi moztu duen, hortaz. Bai. Bastante esplizitua da, violentzia jolasonetan. Baina, itxura ona, VR-erako beste jolas bat, eta baita ere hau ere VR-erako indan jolas bat, ez dana adaptazio bat, jolas normala komilartan esan dezakegunetik. Eta ikusi beharko da, sonatzen ditan, zerako estiloko jolasen bat badagoela VR-erako? Bai. Baina, ikusi beharko dugu, nola. Egia zen itxura ona dauka, azken finean guztia ikusiko da, hor ikusten dugu trailerrean, zea flow edo ez dakit nola esan, fluentzi ona daukala jolasak, borrokain, espata bota, zea,
Gero puntutaraino hori realitatera eramaten dezunean, hain ondo dabilen guztia, eta ez den trailer bat. Baina, bueno, itxura ona eta VR daukaten entzat, beste jolas bat probatzeko eta disfrutatzeko. Bai, gana interesgarri da, ze argitaletxe da, aipatu duten moduen Skydance Games, eta hau da, Skydance da, berez, zinemara bideratutako argitaletxe antibet, telesail da filme pilo haitzen deuz, eta untxea hasi da bideojokuen munduen topera sartzen. Honetaz gain, Marvelen bideojoku barri beta hauetzen, ez dakit ikusi badozu aritz da Marvel 1953, Rise of Hydra editzen da, olako Kapitan Amerika gaz eta Black Panther eta olakoak. Eta hain bien alako Unreal Engine bostegaz aurkezpentsuet jokuena, eta, astakeri beda grafikoki pasada bat. Orduen, emoten dugu hemen Skydance topera gartuko dela bideojokuen munduen. Jo, baztet ikusi. Ez naiz Marvel zalea, eta igual horreatik ez naiz iritsi trailerra ikustea, baina ikusiko ez atemazu astakeri badala, eta gainera Unreal Engine bosta esan dezu ez. Bai. Bueno, motor grafiko horrekin egiten diana ikusiz, bai da interesatzit zait, ez gehiago jolasatik, porque Marveleko superheroian jolasak ez zaizkit bereziki gustatzen edo interesatzen, baina ikusteatik ze itera iristeko gai diran, horrek gehiago interesatzen zait. Bai. Okerrezpan abilen, aurkeztu bien igezko Unrealen aurkezpen handiz, urtero etxen da bena hortzea gertu zen, gero ganera erakusten ibiziren, ez? Lako esaugarri grafikoa dago zen eta hola, da oso interesgarri zementzet, Urrengo joku egun berien estenetan da, Zaroak 14, igual ez da grafikoki horren potentie, baina berez armatxo badeko. Legon joku barriz da, eta kasu honetan Horizon PlayStationen sagileen barruen egongo da kokatute. Lego Horizon Adventures deitzen da, eta, berbain dugu, berez saion honeri buruz, da Legon betiko joku bet, aventuriak, zinua, puzliek eta bar batuko deuz. Baina honetan, horiz ez, Horizonen munduen, aloi gazibilko gara, dinosauro robotan kontra eta bar. Eta, egiz izan, bai etxiko txikizen entzat, bai Horizonen sali entzat, oso interesgarri oso politzen moten dugu. Grafikoki izan dut, ez da horren besterako, baina egiz izan, nahiko potentetxu da, bat ez argiztapena eta hola zelan lortzen da ben, eta ikusteko da. Eta niri Legon jokuek keizin guztien atez, nire guztoko frankizitan daula oinarritu da zenien. Igual ez dala horren beste Horizonen kasu, baina, ostras, ikusten da, hemen lan ona eitxera bideratute da bizela, eta lortu gure bela bentsat Legon jokuek berpiztia portxuet. Horizon bera ere estetikoki jolas nahiko atraktiboa da, Lego honekin nahiko esan dezun bezala, itzalak eta iluminazio eta bastante ondo inda da ona da. Eta nik uste, jolas polita izan daitekela. Ikusi beharko da ze puntutaraino eraman duten ondo Horizonek eskaintzen duna, mekanika aldetik ezatete. Baita ere ez du berdina izan behar, ze bi joko ezberdin diela argi dagota. Baina, Lego zaleentzat ja aukera bastante aukate, ze hor daukate Star Wars, Batmanenak bai, Harry Potterren ere bat zegoen, gizkiz baina. Eraztunen jauna, El Hobbit eta bi bat ziren bai. Orain Horizon dator, beste jolas, beste saga bastante potente bat, PlayStationekoa dana. Eta lander, hau, imaginatze PlayStation eta PC egongo dala, baina Xboxen aterako da? Xboxen ez, baina Switchen bai. Hori da igual aipatzeko gauzarik berez izena, ez? PlayStationen joku beti izan da berez, naiz eta ez da ben garatzen PlayStation Studiosek, Switcherako kalertuko dabe. Nahiko ondo asmatut esango nekenik zelako joku betek Switchen, betengo dugu, ez? Nahiko publiko aproposa erakarriko dugu. Guzti zanaz. Eta ja, Zaroak 14ko azkenengo jokuen bilegoaz, ikusten duzuen moduen egun potenti izango da hau. Baina honetan, bideojokuen zaparra dien artien, euskal obra bateri begire jarriko gara. Voodoo Strikers deitzen da, eta da Cocoon Games Lab Iruñako estudioak sortu daben bideojoku barrize. Trailerra ikusten badozue, segurunik ezagunengo datxue, bentsat gamen hau jarraitzen badozue. Ze da, lehen Narona Sports Supernatural izena aukitzen kirol jokue. Izena datu dutxia, berez da Narona Sports, zen hobetutako bertxino bat, ez? Hango kirolak jolastuko duguz, beste kirol batzu gaitxu dutxi, ez? Baina, moten dugu, PC-erako da Switcherako heltzeko, alako rebranding bat edo indabela, ez? Izena aldatute. Orduan ibilko gara, da alako kirol eta festa bideojoku arteko bat, bidimentzioetan ibilko gara,
kirol desberdinetan, futbolien, saskibaloizen, voleibolien, ulaman, tenisien, futbol amerikarrien eta bukatzeko eskupilotan bebai. Tokiko multijokalaritzedeko, alako, lau lagunen artien jokatzen ibiltzeko. Eta orokorren nahiko txura politze. Ganera bukatzeko euskeraz estreniko da, osak nik uste dute jarraitzu behar dela. Gu bentset Narona Sports originalien ibilitze gauz, eta bai izan behar dugu gure tailerretan eta jarra izan dugu inumien artien arrakasta nahiko txuki da bela. Osake batez be, umientzat eta txeko txikizenentzat jarraitzeko moduko jokua. Hori da. Lander ez dakit galdera da, baina trailerren, galdera da, baina ez dakit horrela normala da, baina esanuken Narona Sportsen ibiltzen ginenean, Bai. ondo zabiela, baina trailerran ez dakit zergaitik, nahiko ralentizazio bezala ikusten da. Bai, ez dakitze, igual ez da ondo monte edo, nik bentset demoa dau pezerako, probalik, osake, nik esango neke bertan ondo ibiltzen dela, Ganera mekanika barrizik eta gaitzu dutzi, salako turbo edo azkarra ubiltzeko moduren bat, gero supertiroak eta olakoa dauz. Horren emoten dugu, hartu dela joku originala, eta, ez da bakarrik kirol pare bat gaitzu dutzi zela, baizik eta beste ezaugarri batzuk be implemente da bez. Txatenen norbait erabiltzaileak aipatzen du polita izan daitekela iruditaza pixka bat hobetzen lortzen baute. Ja. Baina hori izan deguna, ez? Narona Sports bentsat ondo zijoan, olako arazorik ez zaukan. Nik uste trailerrean kolatu zaiela hori, arraroa da kolatza, baina bueno. Segurenik, seganara ikusten badozun kalitate aukeretan, ez teki 60 FPS-eko aukeri, orduan segurenik akatzen bat izango da. Baina 30 ez dijoa. Ja, ez da. Bastante bajo. Igual esportek eran edo arazoren bat euki bien, eta listo, azkenien badakizu, alako estudizoatan, igual egongo diri 3-4 pertsona, eta betikoa ez. Betiko modun gabiz. Eta azaroan 19 jokue aritz, zuritxiko dutxitela uste hot, hau zure terrenoa da, zure eskuek bihartasunatarako. Bueno, nire lanetik eskatu ditut bi egun libre. Ze eguna dauzkat hartzeko eta ez nakin nun hartu, eta hau tokatu zen, beraz, hartuen behar non. Microsoft Flight Simulator 2004 ateratzen da azaroak 19an. 2008an atera zen saga klasiko hau gazkinen simulazioko saga honen lehenengo edizio modernoa esan daitekena. Berez, hasieratetan esan da zegoen urte askotarako izango zala, baina aurko eiruan uste zala, urte honetako aurrekoan harritu gintuzten Flight Simulator 2008 anuntzetu zutelako, gehien bat 2008ko basean oinarritzen da, baina ez da aktualizazio bat bakarrik, ze gauza asko mejoratu dituzte, adibidez. Nik esango nuke bat tipat mejoratu dana da mundua, baina detaile txikitara junda, lurrera eta junda. Hor pila mejoratu dute, lurraren generazioa hobetu dute, landareak, lurreko harritxka, ura, ibaiak, pila mejoratu dituzte. Beraz, hegaldi horiek egiten baituzu maila, lurretik gertuta asko disfrutatuko zu, baita alturatik, terrenoan detaile asko mejoratu dute eta. Gero sartu duten ezaugarri bat izan da, asko eskatzen genuna dela kanpaina modu bat sartzea, eta orain, halako abenturak eta misioak eta izango dituzu, guztiz bariatuak, hasi gazkin normaletatik, helikopteroak, mendiko gauzak, globo aerostatikoak, mila gauza ezberdin. Baita, gero antzadanez, enpresak kudeatzeko aukeri bedau kanpaina horretan, ez? Zu hasiko zara zu enpresa bategaz, da gero, hori hobetzen zoaz, hainbat ibilbide eta eratzen zoaz, nahiko interesgarri moten du. Bai, alare esan duten eko mugatua dala, zezken finean hor add-on extra batzu daude hori mentzen dizutenak. Baina, mugatua izango dela, baina, lehenengo esperientziat izateko horrengo dala. Gero, grafikoki asko mejoratu dute, hori izan beharra dago. Eta gero mejoratu edo zein dana da, gazkin pila bat sartu dituzte, leheno 2008ko bertsioan dauden hegazkin gehienak zuzenean konbertituko dituzte adaptagarriak izateko, eta gainera beste pila bat sartuko dituzte berriak, beraz bastante eduki asko izango dugu. Tere gauza bat importantea indutena da, leheno jolasak asko aprotsatzen zuen lainotik
lainotik ez, internet konexio bitartez mapak eta gesten jutea. Orain are gehiago egin dute hau, zer ja simulatzailea, lareunda piko gigatan instalatuta okupatzen zizun, eta barbaria esan, eta hori uste asko jetxi dutela 100 piko gigara edo. Asko dala, baina esan nahi, 200 gestea asko dala. Eta hori bai, eskatuko duna da internet konexio nahiko ona izatea. Bueno, nahiko ona. Dezente bat izatea. Baina, gogo handiakin, aurrek orain dela gutxi alfa edo beta itxi bat egon zan, apuntatzea zan, baina ni ez nintzen enteratu apuntatu zitezkela, eta ezin izan hon jolastu. Emeretzi arte itxoin, eta bi egun eukiko ditut asko jolasteko. Bakizu, gozatu, topera honegaz, hainbat ordu euko dozuz. Eta gauza bera pasatan da, urrengo jokuegaz. 4 urte berandu hau, baina azkenik Genshin Impact Xboxera alduko da. Joio berzen doako gatza bideojoku ezagune, ize plataformatan atatik igaro da. Egize da, Switchen, okerzpena guen ez da lastrene, baina bestela PC-en, PlayStationen eta mugikorretan dekogu, mundu irekiko abentura hau. Eta, hori, azkenik helduko da, eduki guztizeka, okerzpena bilen. Eta ganera, benetan doakoa izango da. Ez dugu bierko Xbox Game Passan oinarrezko bertxinoa bez jolasteko, Xbox Game Pass core dana, online zerbitzar izan da ibiltzeko eta bar, hori besta eskatuko jolastu alizeteko, Orduen, ikizu zer dagoen Genshin Impacten, Breath of the Wild estiloko mundu ireki zabala, misinio piloa, eta gero, gatza mekanikak lortzeko pertsonaize bai, Orduen hor, edo misina betetzen, edo diru esartzen ibili berko gara, nahi duguzenak desblokietako. Baina, zin daukatu, Kreston arrakaste euki dagoela, gaur egun jente piloa jolasten dugu joku honetan. Egize da, aurkari batzuk urteinako zela, batzuk joio bertatik, horreko Honkai edo Zenless Zone Zero, baina gero beste bat dau, Wuthering Waves edo ez da izlandetzen da, Kreston arrakasti edeko labai gaur egun, usto txinatarra da, okerzpana bilen. Eta oso antzeko mekanikak eta dekoz, orduen, hortzeko Xboxen Genshin Impact azaroaren 20 zen. Alucinantea irutzen zai jolazonek, zan zuen zela, exitu zugarria hauka, eta enpresa aida beti ateratzen eduki garria, aida konsola desberdinetara ateratzen, eta bar. Eta tebaldeko jolaz bada, eta irazten dirua hori, landarak izan du bezala, edukia desbloketzen jun dezakezu, dirua sartuz eta kosmetikoakin, eta hortik zenbat diru aterako duten, ze jolaza, oso errentagarria dela ematen du, hortaz. Bada. Izin berko zena, baina eskorki dago, lortzen dabe pertsonaizik eta holan azkenien, klaro, egize da, bakutsak bere lore, bere historizotxu dekola, bere mugimenduek eta bar, baina ez dakitzelan lortzen daben, marketing asko egin, suposetxo da azken finean, horren erakargarzik izetie, jente pilo bat entzat. Eta urtetan da nien alako denboraldi edo espantzino handi barri bet, egongo dizen pertsonaia barri zen inguruen, kristona montetan da, eta jentie atzitik doa topera, Beste mundu beda guretzat igual. Eta bain barrio harit zuru izan dutut, ze azarako gehi honetan, urteko beste estrenaldize, zure beste estrenaldize dekogu. Hori da, justu koinziditu diate, biak egun bat eta bestean. Hau da, Flight Simulator emeretzia baldin mazan, Stalker 2, damakiala demora pila bat itxaroten, eta nera atzeratu intzutena, justu azaroko gehian estrenatzen da. Eta, balorazioak eta probatu dutena jolasak esan dute oso ondo da hola. Agian pixkat ez da hain Stalker originala hainbetezko hardcorra. Egia da bestea oso hardcorra zala. Ni bilitan auto segurazki ibilina izen shooterrik zaienetako eta gogorrenetako izango da. Igual Escape from Tarkov'ekin konparatuta. Baina, grafikoki portentoa eta espektakularra da, ambientazioa berdina mantentzen du, historio ona dauka jolasak, ez ezango dugu, kristongoa daukat jolasean ibiltzeko, eta gainero ematen dunez, ondo egin dute jolasa, ondo lortu dute funtzionatzea, hori izan da bentsat, eta, kristongoa dauka, Txernobyl ingurura
juteko eta berriz unibertso honetan sartzeko. Bai, astien, egunetan egon da alako polemiki ez, baina antzaren ez ibili esaten kaleratu da bezala mobitzeko gitxineko baldintzak eta pezerako. Eta oso ondo dauela, orokorrien, baina ez dakit ze puntu traino da negize, ze antzineko oin urte pare bat edo kaleratu bi esan bardine dire, berbera dire. Orduen, ez dakit benetan eguneratu bada bezan, eta hone diren benetakoak, edo edabidiriko lehen baiakien, ez? Eta bizera bitzen oin urte pare batekoa, da gero estirolan izango. Segun, bat etxeko, PC-ko gitxieneko baldintzak, CPU aldetik, AMD Ryzen 5 sartxu eskatzen dabe, edo i5 6600K bat, eta gero grafikoak, txartel grafikoa edo GPU-e, izango zen, bai bidez, Nvidian aldetik, 1060 bat. 1060 bat da. Oso gutxi irutzen zait, jolasa ikusten degunerako. Bai. Eta gero gomendatutakoak nahiko ondo dauz, grafik aldetik 2070 bat, super, eskatzen da. 2070 super bat. A ber, Unreal Engine 5 arabiltzen dula ustet keizkiz banago, eta Unreal Engine 5-akin entzun dut jolasak normalean ondo juten diala, eta grafikoki ondo ikusten diala, baina motor grafikoak orain arte ateraien jolasetan bintzat, arazo txiki daukala, noizean behin izan daudela. Frizioak egoten diala. Bai, noizean behin baino, konstantemente, esango dugu, sei errankatxe hori karge arte, arazok egoten dira, bai. Hortaz, ikusi beharko dugu, hori arazo horrekin jarraitzen duten, lortu duten konpontzea. Baina, bueno, nik izan nuko Unreal Engine 5-ak, Hogwarts hor atera zen jolasa, baina jolasik handienetako bat izango dela motor grafiko honetan, ateratzen da. Naiz eta igual ez dan hain famatua eta, baina nik uste pixkat, ez iguala enbeste, baina Baldur's Gate 3-akin bezala, jolas oso nitxokoa izan da, derrepente kriston hypa sortu dela eta jende pila bat dagoela interesatuta jolas honetan. Beraz, ikusiko dugu. Aber ondo ateratzen da, mesedez. Ze pena izan horitzateke saga hau izan danakin zerbait gizki ateratzea. Eta gainera... Bai epatu berri plataformak, ez? Astu horretik, ze justo lako estreinaldi handi baten beti imagietan dugu PlayStationerako izango dela, eta ez dakazue. Egon honetan PC-erako eta Xbox Series-etarako ikusko dugu Stalker bi hau. Bueno, Game Passean dago jolasa, beraz. Ez da, ze puntutaraino Xboxeko ratzean ez duen, Xboxen Microsoftek ez oten duen diru pixkat sartu, hau. Ez da esango esklusiboa, baina gutxenez esklusibitate temporal bat izateko. Bai, ikusko dugu, ez dakit, azkenien nahiko berezitxu iruditzate, PlayStation baten ez urteti hau. Igual etorkizun baten ikusko dugu, zu dinosun, baina, moten dugu, eure gana jo biela, Xboxen gana jo bala GSC Game Worldek, eta hortik, balako elkarlan bat edo urte zala, ezta. Esan beharra dago, baita ere, garapen prozesua ez dela erraza izan, ze berai Ukrainiarra dia, eta gerra garrapatu diete, eta garatzaileen artean zenbait hilein dira, gerrari dagokion, gerrari, eskerro ez da, gerraren ondorioz. Ez garapen prozesu zaila izan da, eta atzerapenak egon diala, nik uste mundu guztiak ulertu ezakela egoera horretan atzerapenak egon daitezkela. Baina berri lan hona ateratzen zaien, jode, merezi dutelako. Olako jolaz bat egiten maezu, zure errealea horrelako situazioa baten da hola, txapelak entzeko mogukoa. Bai. Guztiz adoz, ia zelen urtean da bentzet jolazteko gogo askoaz, edo ia dire ordenagailu mugitzeko gaidan, azteko da baino hortik, ez? Eta bukatzeko joku handizikaz bukatzen dugu eta indi bateragoaz, ze azarako gotazio honetan, maiatzien ordenagailutan estrenesan bideo joku bedator kontsolatara, Nine Souls, eta la Metroidvania aventura oso on bat antzadan, ez? Nik ez da jolastu, baina gogoa dekotaz, demo asko guztedazten, aipatu izin dut inoz irratsaioan. Eta kritikien eta jokalarizen balorazioak oso nahi dire, PC-ko bertzinoan. Ja, nik hori entzun dut, ez nun pentsatzen, baina zenbait jokalari ibilian entzun diot oso ona dala. Bai. Igual... Zauekin alako boom bat, baina igual euko du denbori egaz. Hori da, falta zaiona da, ze hori, esplosio hori izatea. Baina jolastu dutenak zan dute oso ona dala. Bai, nik Metroidvania badaz, nien jolo nahi tega santxekotasun horrekoz, baina nik uste bera gertatuko dakola, Azikeratik dekola itxura hori, baina jenti ez da belarrape, eta momentu batetik aurrera mundu guztizen ganalduko da. Igual izango da, azarako 26 honetetik aurrera, kontrolatan estreniko dela, PlayStation 5, Xbox Series 1 eta Switcherako jasoko dugu Nine Souls.
hori da. Ba, bueno, Lander, hau edia azaroko estrenaldiak, ikusi zuten bezala pila bat dia. Bai. Eta potentea atoz, beraz, azaro ona daukau. Batzuk pozetarako eta baita ere buruko minerakoen, beste nola jolastu hain demora gutxian, baina, bueno, aurkituko ditugu tarteak. Hora pixat, albisteen motaz eta albistearen, nola esango nuke ba, tonua saldatuz albiste txar batera joan behar gea. Ze, aipatuta geneukan aurretik Concorren afera guztia, PlayStationerako atera zana, eta jolasean nola, atera salmenta oso eskesak izan zituen, eta gainera astebete terdi edo bakarrik aguantatu zuen irekita, eta gutxia itxi zuten. Orain dela egun gutxi, Sony Interactive Entertainmentek anuntziatu du beraien webgunean, Firewalk Studioseko langilei, Concorren egilei, mezua bidali ostean, estudio hau itxui egingo dutela. Sonyren arabera, negozio eredua indartzeko asmoz egiten dute hau, hartutakoa erabaki gogorra omen da, eta estrategikoa izateko beharra azpimarratzen dute. Nik uste hau berandu datorrela erabaki hau, ze Concorrena ja pixat aurre ikusten zan zegartatuko zan, eta Sony egon zan limboan, etzan enteratzen edo ez dakit. Eta ero kolpe hartu dunean, ematen du orduan espailatu da, eta gainera gustatzen zaigun bezala espailatu da, estudioa itxiz. Pixa rekapitulazioa inez, esan deten bezala, abuztuaren 23an estrenatu zen Concord, PlayStation 5 zein PC-en, harrera oso eskasa izan zuen, eta irailaren 6an, jokoaren zerbitzariak itxi zituzten, beraz, astebete terdi iraun zuen, más o menos? Bai, bi astetxu inguru, bai. Eta, saltoki digitaletatik ere kendu intzuten, erosita zaukatena jolasa 40 eurotan atera zen, eta erosita zaukatena dirua itzuli zieten. Naiz eta jada zea txarra izan zuen, irtera txarra izan zuen, eta Sonic izan zuen itxengo zutela iraiak 6an. Zeak Firewalkekoek izan zuten multijokalarian poza publiko zabale ez barkatu. Zuzendariak Firewalkeko Ryan Ellis zuzendariak izan zuen, zehatuko ziala aurkitzen formula bat Concord berriz berpizteko. Igual, eta jende asko gulertu genuen, izan zitezkela ordainpekoa izatetik, debaldeke izateko pasatzea, eta gian, beste formatu bat ematea, jakinik bere estilo horretako jolazetan, Overwatch eta estilo hauetakotan, kompetentzia debaldekoa zala eta ja merkatu nahiko saturatua zala. Baina ematen du ez dela ala izango, jolas proiektuak guztiz kantzelatu da, eta Firewalkekoek agur esan dute, beren hitzetan beraien helburua esan mutil jokalarien poza publiko zabalagoari helaraztea, baina ez da posible izan, estudioak 172 langile zauzkan, Lander ez dakit kalera jundian edo berkokatu egingo dituzten PlayStationeko beste estudioen batzutan? Urtena Herman Hulst, tala PlayStation Studioseko arduradun nagusize, aipatuz garatzaiek estudioz leku aldatzeko aleginek egingo da bezala. Baina, horrelako diskurtso bategaz, ez dute zerronik suposatzen. Pena bat, ez atetena jolasa berez ez da jolas txarra, grafikoki neko polita eta potentea da, karisma daukan pertsonaek eta dauzkate, baina esan deuna, iritsi zen momentu batean, eta urte pila bat atzeratu zen proiektua, iritsi da momentu bat merkatua saturatuta dagoena, eta 40 euro eskatzen baituzu, ia inok ez dizu ordainduko. Nik uste hori Sonyren arazoa gehiago izan dela, eta Sonic uste, kaleratze ezkain, hori inoiz etzaiguna gustatzen, baina gestio txarronen prezioan Sonic ordaindu beharko dula baita ere, ze Kotaku agerkariaren arabera 8 urteko garapena izan du jolasak, eta aurrekontua 200 milioi euro dolarrekoa izan da, eta hori kontutan hartu gabe Sonic estudioa erosi zuela, beraz estudio erostean dirua ez da kontutan hartuta,
marketingeko diruare ez dagoela kontutan hartuta, eta marketing txikia ez du izan. Ez, nire, gogoratu behar da, hor, untxestreniko da Secret Level deitzen da telesaie, animazionezko telesaie, bideojokuetako hainbat bideojoku hartuta talde ezberdinek eratzeko, eta horretariko atal bat konkordena izango da, osea, ez dakiko zepaseko gan horregaz, baina oso kasu bereziz ez da. Eta gero, $200 milioi horretan ez daude baita ere, jolasak izan zituen atzerapenei lotutako kostu ekstrak, eta ez dare diru itzultziak. Asko ezun saldu, baina salduzun guztia itzuli bazuten diruan, desastre absolutua da, beraz, $200 milioi horiek, da oinarria. Hortik aurrera, milioi bastante izango dira gehiago. Bai, adibidez, estimena aipatzeko da, zuk diru bet, kasu honetan ez da izan futxereko bane, baina berez, zu joku beti itzulten dozunean, claro, estimek 130 extra bat kobertan deu, ez? Extra. 130 kobertan dutxie argitaletxeri eta garatzaileri. Eta diru itzultziegaz, estimek 130 hori mantendu itzen du berantzat. Orduen, claro, diru benetan galtzen urtean dire. Orduen ez dakizena izango Concorden kasu estimen, ez da bela askorik saldu ez, zutin jozune, baina nahiko berezitxu da. Eta, ez da zoritxarrez itxera bakarra izan, ze Neonko izeneko taldea desarrari zutela jakin nahi zute hogar batean, Sony pentsatzen dut baita ere, Lander. Bai. Eta kaso honetan, garapen honetan, garatzaile honetan, 78 pertsona zian lanean. PlayStationek 2022an bere ganatu zuen, Savage Game Studio izenarekin ezautzen genuen momentu horretan. Eta, jolas bat, garatzaile estudio bat zen, Zynga, Wargaming edo Robio taldetako veteranoak osatzen zutena. Nik uste jolas hori mugikorreko jolasetan ibiliziaten hori sonatuko izutela, batipa Zynga eta Robio. Zyngakin jolasean ezakoratzen zein zen, bat oso famatua, batzuk bat zauden, Robiona Angry Birds. Angry Birds, Flappy Birds egin diskoetu neten, Angry Birds zegoen. Zerbitzu jokoa ziren, baina, beste ardatzetakoa zen, eta nahiko exitua zaukaten ziazian. Hau ez dakit Neonkoi exitua zaukan, baina nahi estudiat sonatzen badit, zerbait exitu minimo bat euki dutela izan da, ez, Landa? Ez, honek espin kaleratu jokurik, berez egon dire Neonkoiekoak A3koitz joku baita eitzen, PlayStationen txat, PlayStationen babespien, ez? Bi urte mon dabez joku hau garatzen, baina ez dugu zagutuko, ja alboratu dabe, estudizioa desegin ja, eta ez dugu inoz ikusko honen zer, osak ez. Ez dakigu zer raizian garatzen ere. Ez. Pena bat, berez kalea jutea, baina, aurtengo tonika, eta, agian Landerrak egiko du kontua ez badu galdu, zenbat kaleratze ondian 2024an, eta oraindik urtea ez da amaitu. Beraz. Ez, biletu inbirko negan, baina ez da keri bet, ja inoz baino gehizau, nabarmen ganera. Eta eski izin da urte oso gogorra, danetareko kasu baitzik, ez da izan bakarrik industria asko hasi dela, baizik eta erabaki txarra asko hartun dire bai. Eta segurunik urte bukatu horretik gehiago ikusko duguz. Hemen abiluntze lan saldo baten ikusten, eta 13.000 langile kaleratu dire, edo estudizioak desegime bai, ez da, baina 13.000 langile kaleratu dire bideojokuen industria barruen. Zifra izugarria dira eta ez da inoiz albiste ona. Espero deguz dezagun, leno esan dezun bezala, Hulstek esan duen bezala, espero birkokatu ingo dituztela garatzei guzti horiek eta ez diala kalera jungo. Bai, eta epatu behar dabe, ia etorkizunien zehaz modekon PlayStationek, ez? Zerbitzu jokuekaz eta alako generoakaz. Betxe da oso, irakurretxe prentsa horra, ja aldentzeko erabakizia hartun da bela, baina ez, gero prentsa hor bukaera, nahi patzen da bena da, Concordekin ikasitakoak kontuen hartuko da bezala, zerbitzu jokuetan aurrera egin, eta esparru honetan azten jarraitzeko. Orduen ez, hankiz hartun da barruraino, baina ez da, urrezko zera hori alboratzeko asmorik, moten dugu, alako garatzen jarraitzuko da bezala, urrengoak ezagutzen dugu, marazon eta alakoa dira. Orduen, ia, ze hankasartxe edo ze asmakuntza dekien etorkizunin sonikoak.
Espailatu daitezke, ezin dira ebili 200 piko milioi zaborretara botatzen proiektu urte batzutatik behin, ze hori ez da inondik ere errentagarria. Bai, hasta kere bada zema diru gazte da ben, eta naiz eta jokuek itxura hona aukin, eskisteko zentzurik horren beste diru gaztetik, ez dakit. Nondik urten dizen arru kontu horrek, baina antzadenez egize ere. Eta ja, bukatzut jugune basun aritz, azkenengo albiztiegaz, urteroko albiste handizegaz, kasu honetan guri ganera, jokoteknia bueltan da, jokoteknia bideo-jokoen Euskal Jardunaldi zen 7. edizioa ingo dugu aurten, azaroaren 9 zen izango da, larun batien, eta betiko lez, Game Erauntxe Alkartiek eta Askue Fundazioak elkarlanien antolatu dugu topaketa bada, ezta? Euskara bideojokuekin batzeko asmoagaz edo helburuagaz. Euskal Herrisen bideojoko gintzaren denetariko esparruek lantzen dabezan adituek batuko duguz, zaletasun hau alor eta ikuspegi desberdinetatik aztertzeko asmo horregaz, ez? 7. jokoteknia, Bilboko Euskararen etxien eingo da barriro, bideojokuen Euskal Festa bertan ospatuko da. Eta, goizien goiz hasiko gara, ja 10 galarden gitxi dekogu adostute aurkezpena itxeko, eta 10etan, itxaldizek hasiko gara, ordu batak arte goizekoak eitzeko, ez? 4 itxaldi eta mai inguru jarraitzu halko dire, bideojoko munduko askotariko alorretan murgilduz, esan dugu moduen. Azteko adibidez, Unai Arroga eta lehen hezkuntzako irakasle egongo dagoaz, bideojokoa.info webguniri buruz berbaitzeko, bertan bideojokuek zelan mugatu eta erabiltzeko aholkuek plazaratzen deuz, batez be familizeri begira. Bigarrenik, ondo ezagutzen dugun Ibai Oiaguren nuko dugu azkenik, gugaz, software ingeniarize eta bideojoku salie. Ondo ezagutzen dugu, itzulpengintziri buruz, itzulpengintzan inguruen endabezan lana gaitzik, batez be euskeri munduan, ez? Zebera da, euskaratutako bideojoku geizen lokalizatu da bezaen pertsonie. Eta orduan prozesu horreri buruz ingo duzku berba, zentzuk aukeratu da bezen, zer ronka auki dauzen, zan ibili dan, nahiko interesgarri izango dela moten dugu, jarraitzeko deialdi hori itxo etxuet. Erratxaia entzuten dutenen artean, Ibai Oiaguren izena aski ezaguna da. Beraz, hori da. Fizikoki pertsona zein dan jakiten nahi bazute, jokoteknian izango zute aukera. Horitze da. Ibai Nostien Maite Martinez egongo da guaz, Atabei Creations estudizioko kidi da bera, eta batez be bideojokuen marketing arloan ibiltzen da, ez? Diseinatzaile da, baina batez be arduratzen da, marketinge bultzatzi ez, eta alako euren indie jokuek, Madrilgo estudizo honen indie jokuek, zabaltzi ez eta bultzatzi ez. Orduen, diseinuen inguruko gakoak eskainiko dugu, Maitek, hau nahiko interesgarri zeti espero dugu. Eta bukatzeko, Mikel Antero egongo da guaz, espadoz ezagutzen, artista hau Keplerians taldeko arte zuzendarize da gaur egun, edo artista nagusize da. Eta bertan, Glitchmer moduko beldurezko bideojokuek diseinatziez eta sortziz arduratzen da. Orduen, prozesu horri buruz bilko daku Mikel, batez beruen joku barrizek aurkeztuz, ezta? Eta bukatzeko, zelanez, mai inguru euko dugu, Arrobia, Tartanga eta Digipen Giro Bilboko ikastetxitako ikasliekaz. Eta bertan, Euskal Herriko bideojokuen industriziri buruz eta etorkizunari buruz hausnartzeko asmoa dekogu. Ja, itxaldizek amaitzut egoizien, arratsaldien beste gauzat desberdin betan antolatu dugu, Euskararen etxien bebai. Ze jokotekniak beste bide batetik jarraitzuko dugu. Arratsaldeko 4etatik 7etara bitxartien, euskarazko bideojokuen erakustaldiz egongo da, gamergelie, orduan sarrera irekizedeko, edo nor hurbilduleike, euskaraz dauzen 177 bideojokuetako batzuk, ezagutzera ez. Nahiko politxizeten da, anime itxe zaitzu egu bertotik, guaz batera agoten, eta parte hartzera ez azken pinean. Hori da, animatu, jutera, beti oso interesgarria izaten da bideojokuen munduko garatza, munduko jendean hitzaldi hauek entzutea, gainera euskaraz entzuteko aukera daukagu, ez dela oso ohikoa, baina lujo hori ekartzen dizuegu. Eta, hitzaldiak oso interesanteak izatea azkain, azken finean gure hobia honen atzetik dago garapen prozesu horiatik pixaiago ulertzean, eta era erraz baten ulertzen dute, ez duzu teknikoki ahalmen handia edo jakinturia izan behar, hitzaldi hauek ulertzeko eta disfrutatzeko.
Eta ero gainera esan duguna, ez? Arratsaldeko 4:00 aurrera, aukera izango zute euskaratuta dauden bideo probatzeko, Gemerantzien gamer gela aski ezaguna dan ekitaldia, beraz, egun pasapolita egin dezakezute Bilbon, euskararen etxean, larunbat honetan, azaroa... Azaroaren 9 zen hori da, orduen nahiko aukera politxizenko da, bai gutez virtualizatzeko azken finien ez, elkar ezagutzeko. Eta bai izan behar da, aukera hori ez badauen, ezingo basarie hurbildu, EITB-en YouTube katetik be online jarraitzeko aukera egongo dela, bertan streaming bidez eskainiko dugu goizeko ekitaldi osoa. Eta bestela be gero hostien ikusteko aukera egongo da. Interesa badeko zuen jokoteknia.eus webgunien dago informazio dana, gitaraue, izlarizek eta bertan agertzen dute bertan deko informazio orokorra. Eta ganera bai batu behar dugu, jokoteknian diseinu orokor parriz edeko gule, kasu honetan Ibai Aizpurua Somorro Estudioko garatzaile arduratu da, eraberritzi ez, diseinuek eta itxuri orokorrien. Nahiko lantxukun egin dugu, sartu jokoteknia.eusera eta bertan ikusi aldo zuen. Eta, igual landara amaitzeko komentatu, eskarrak eman daizkiogula Gemerantziatik antolatzailean, Gemerantziaz gain asko fundazioa duratzen delako antolaketaz, tero gure babesle guztiei, Bizkaiko Foru Aldundiai, Eusko Jaurlaritzari, tero laguntzaileak direnez, Euskararen etxeai, Digipen, Arrobia Tartanga, ikastetxeei, Esprit taldeai eta EITB-ri baita ere zuzenekoaz arduratzeagatik. Hori da. Eta, gaurkoan albiste gehiago bageneuzkan, baina urrengorako utzi beharko ditugu, ze azaroko estrainaldi asko izan ditugu eta asko pasatu dugu hitzeiten, baina gustura pasatu dugu hitzeiten. Eta, besterik gabe, eskerrik asko hemen txatean egontzaten guztioi, baita ere etxetik entzuten gaitu zuen hoi. Lander zuri ere eskerrik asko, gaurko albisteak eta ekartzeagatik. Eta, larun batean jokoteknian ikusten bagara larun bat arte, eta bestela urrengo astelehen arte. Hale Hori da. Ondo segi. Eskerrik asko dan hori, ondo bili, agur.